Bidi zaude denak betik begira, disimulautira. Nahi baitute gitarra hau bezelakoa, beti zuklubekoa. Eurovision, tegu gaur ezkion, botoa eman dezakezu edoainik, otamotz.cometik. Autobusen etorri gera pozik, tidun furgonetan aiago nuenik. Gaur eguna, atzeko sagarrak, txarrak, zuko egingo ditugunak, jotxan artez, eta sagardoa, ea, merezi dezuen edo ez. Azkak abandonauta, hain gaude umezurt, malkoetan urtuz, aixa ordeztu gaitu, biezkiota errestuz, dena zuen erruz, baina lasai, ez zine barriko lezdeu, amabitako etxen neon beharrik, hobeto gaude bakarrik. Guri erakutsitakoa aizu, gaurkon majo damutuko zaizu. Gaur beguna, atzeko sagarrak, txarrak, zuko egingo ditugunak, jotxaldo artez, eta sagardoa, ea, merezi dezuen edo ez. Akolitok egingo dute kakasoinen, mikroaren atzen, tranquilpito asida eta ja praktikartzen, pañalak aldatzen, zaipaileak, atze vibratit, Angelina, joli izaten dakit nik, gero gongea bakarrik. Bueno, alto zuek nerek zeate, ligatzen soilik usteizu ez azkarate. Usan sekula, ez indisimula, hola, ondo pasatzen degula, baina jakin, hemendik aurrera, gukin, bromarik ez dagoela. Tente dakar gu lepoa, azbedi bertso jokoa, hemen gatoz etxekoak, eta erdi etxekoa. Eta erdi etxekoa, azbedi bertso jokoa. Hauten olako sorpresa, ez daukagulan erreza, eskertzekoa herriak, eskaintzen digun babesa, eskaintzen digun babesa, ez daukagu lan erreza. Gora gu eta gutarrak, ez dio itxaso barrak, bildu diren herritarrak, eta gutarkan botarrak. Atzean ze irudama, eman nahi lukete dana, majo damutuko zaie, taldetik bota izana, taldetik bota izana, atzean ze irudama. Ta beste irukotea, atze talde arglotea, bertsoa baino nahiago, dezue barrikotea, dezue barrikotea, azte talde arlotea, gora gu eta gutarrak, ez dio itxaso harrak, bako entrenatu gaitu, artista urretxu harrak. Etxualdeko perla, ez denan ekatzen bela, ea gaur ematen duen, txapeldunaren nibela. Txapeldunaren nibela, urretxualdeko perla. Txapelak ez ditardura, alare ez egin duda, aurtengoan joango naizuekin gaztelekura.
zuekin gaztelekura, alare ez egin duda, gora gu eta gutarrak, ezkio itxasoarrak, igartu behitin sagardo, bihurtu diren sagarrak. Itziar gure laguna, aurrez erosi deguna, urdai azpikoan partez, gaiak esan dizkiguna, gaiak esan dizkiguna, itxiar dugu laguna. Egon zaitezte horretan, aldatu ditut gaur bertan, baina urdai azpikoa, ona zegoen benetan, ona zegoen benetan, egon zaitezte horretan, gora gu eta gutarrak, ezkio itxasoarrak, igartu behitin txapeldun, bizutu diren izarrak, gora gu eta oldarrak, izugarrizko kalparrak, gora gu eta gutarrak, ez dio itxasoarrak, igartu behitin txapeldun, bihurtu diren oliarrak. Txapela, txapela, sagarratean dela, txapela, txapela, hirukote itzela. Gaurko erronkan ere jokua hasi da, ea zemuz joaten den gaurko partida. Zerbait asmatu nahian elkarri begira, ames guztiak egi izango balira, ia txalo guztiak guretzako dira. Txapela, txapela, zagarrapean dela, txapela, txapela, hirukote itzela. Ezkioko taldea debutari gizan, bi ezkiotarreta ondoko atrazan, goierritar petoak digutela esan, favoritoak zuek naiz orain gozi izan, irabazi ezean tristea izango zan. Txapela, txapela, zagar artean dela, txapela, txapela, hirukote itzela. Neska hauen taldeak oain behartzuna, behartzuna, txiste xamarrak daude azkarate juna, gutxi abesten dute hori detentzuna, berazan taldearen aberastasuna, gutxieneko dute nahiko osasuna. Txapela, txapela, sagar artean dela, txapela, txapela, hirukote itzela, txapela.